zera, hau tertulia hau pentsatzen, bueno, San Martin azoka zala eta ezala. Eta, bueno, egin zan beste tertulia batez beraz izan antikoa. Eta, bueno, hau euskeraz izango da. Eskertzeko da, bueno, nire izenian eta nire taldearen izenian, hemen da ozen alargun guzti egiz, lan oso majua egite eta gainera premixatu egin dira, ez? 3 astetan, mondako orduetan batu gara eta oso posidanak, ez? Eta, bueno, pixkat zertzeko pentsatu dugu hasieran, ez? Horretarako daukazu ez horre zera batzuk hasieran, hor dagoen kantu bat abestuko dugu danon artean. Agian lehenekotan, bueno, igual ez dakizuenok, ez dozu egakingo doinu egiren, ez? Esan biharra dago, Txinxurrei, Guillermo Bengoetxeak asmatutako bertu bat direla, Maria Txerezen aitaz, aspaldiko kontua direla, eta, bueno, antxina oso antxina beta. Eta, bueno, hor ikusten duzu, balako, gainera, oso politia da, hemengo inguruko antxo egixen izen pilo bat agertzen dira bertan, eta... Batian odozu jakur, danok eizara, batian, zerbait ekartzen baza, gero berrien datzia, arrugentu zan bilatua, sosua eta begia, durdura mingor eskila zua, okina txantxan gorria. La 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 humanez gendo zania, zara handi bat batia, aurreko sastra batia. Badegoratu zionakatik, besterik edarrietatik, txikiak tripa azpitik eta, handia lepotik. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Zeua ez da belako irabaziren meritorik almunduan. Bueno, eta beste Maria, zebizaren negua, ez da? Hau ez da Maria, Maria, zakero hau ez da? Bueno, nire hartzenaz ermuko zartixeguetan ez. Aurretik izan bezian, bueno, ergintza guztietara batean gure gazte denporan. Baina gero zartixego bezperan, bueno, tamborra jote eban, tamboriterua zan ermuan bat, eta tamborra jote eban, izaten, zartixego bezperia dala, urrengoko eunian, zelan egiazian, norrean atai aurriak eta garbitxu eta, izan bezan, ilusio hundisa zartixeguetan. Ja, zartixego bezperan, bueno, dano dakizio moduan egotezan, ayuntamentuan ardaua egotezan, de balde, danenako. Kasuela atxo bat, pero bokalile batekin joatezan. Baina ardaua han erandi, esan eta aratzen kanpora, bertan. Eta, bueno, ondo pasatzen ben gizonak, andrak, betiko moduan atzian, kalian andrak. Aurrean, etxean behar. Alan izan prestatzen. Beira, ordurako orduan egitzezian, oilua eta oiaztuak eta, bueno, haren lumatu eta prepara urrenko egunerako. Gero egintzian, urtetzen bandiak. Santixego bezpera. La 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 la
Gero erromaretara aileatzen zanean bandia, gure tia Benardak, erromarak ikutsi zituen, beti bakatu itxi zituen. Da Kosme esan diretoria orduan gure denboran. Da hori pasakari hori, Kosme, batuti hori laga, da tia Benardakin hori pasakari beti itxiren dantzan, haintxe erromarak. Hori beti, zate. Geroko denboretara etortzezian, Garrillano bandia eta banda ederrak, ermuan, banda militarra etortzezen nien bezora garriz izatezan. Da, bueno, Santixea bezperia bizatezan total alegria. Gizonak neku eran da, batzuek larbe bai, da, bueno, hola izatezan. Urte baten akordatzen naz, Santixea bezperan, ondala 74 urte, iaz, Tia Benardat egusok beron dixera onzan da. Erromaretan etxe jarritxa gauzela esalazkane. Kalera guztia bat egin nau. Gure Paulo, dio Paulo zan, Benardan, nire naitxa. Ez da, handone kasuelatxo bat egin. Eta, ez da nagertu ondiek da amabitza zian. Da, bai ezen kalerut, da teflomendu zen orduan trakeneko elizan da ama, Dolores, da liburio zian. No soy zueko inda. Goita bat dutera, kebratek zaten gure Pablo, handa, boste terri ezalako kasuile egin ondik ez da giritza. Neta bera, zuen Pablo eta gure liburio, hor da biztrakeneko ateixan. Burditza da bai kanpuen, da bat apuntan, da bestia bat takara. Bueno, familian, ermuko plazio orduan ermuarra bakarrik biziginen bai, eta beteta, zen jante. Orduan danak itxe ben dantzan be. Bueno, itzela izaten zana. Bueno, pasatzen zana eguna eta gero Santixea eguna. Ekitzotzen behatzi txerdietarako kanpai joten, ermuko kanpai guztiak orduan dana jotezian. Kanpaio, igo itxe ben gaztiak. Gaztiak iotze ben, hau du inoz ioko eban honepe, kanpai jotera. Honek, bai, edarra izatezan. Bueno, gero Baskarixa eta handik aurrera barramedixia, da gero gabian dantzan. Nitzan itzalak dantzarixa, Orduan, karlistak eta bizketxarra zian. Egunez beti burukan, da gabian alkarrekin dantzan. Egunez beti burukan, da gabian dantzan. Da, haue, Antonio Monte esatzeko, dantzari ornazan, musikalaritzare bai, Areke, mandan, zela zan, baina dantzari xare bai. Nik arekin egin bako kabrik, dantzan inbarik, karlisti esan da bizketxarra, Bueno, horretan etxakon behiratzen egizak. Holan izaten zian jaixak. Aurretik behin jaixak asko, zian, etxixuko remedizia bedarra izaten zen, arte eta parte ginean, ez arte eta eunian, Orduan, beste jai bat ezan, horren danok pasatzen dizu, gure kaste denporan. Baskari xabe orduan, edarra izaten zen. Baskari xabe, oinetxako emoten estima senyorik ez zekime. Dena oio salda edarrain, da sopa edarra. Bueno, zer esan jaten, planak, orduan planak izaten zian. Horren duenean, Santana eguna, orduan hemen zan eusizia, orduan etortzen zen, hortik Gipuzkoatik etortu zen, laborda zen, agare bat. Eta oso abeslari hona zen. Nareke, bueno, kantatze bat zoragarri. Elitxak guztia beteta dute zen. Bigartara behaztu dute zian, korura. Eta Santana eguneko mesia armuan izate zen, zoragarri zen. Jantzibe jentia, danak orduko txek zituen, soineko barrizak eta danak jantzitzak. Akordatzen az, Urkoko Maria Rosa zan, beti mantila baltzan gisa ekartze dana be. Mantila ondizak. Mesan hori zera domeka guztietan etortze da. Santana eunian beti erre honela. Saldia ote zen erre honian, nahi da benan hartu. Kopatxo bat, ero dana libre ote zen, Santana eunian, erre honian atia zabaliko ote zen nahi da benan dako. Era konziertu ote zen. Eta konziertu hemen dantzan itxezan. Entia batzuek entzuten, baina beste batzuek joten dantzako pieza bat, dantzan itxezan. Daintzian jai ederrak, daintzian gaztetasun ederra eguen ermuan,
izatezan, egun zoragarriak izan zuen. Gero urrengo kuguna balio zezenen euna, hane bai. Orduan pelotariak asko eguazen dagoan. Pelota partiduak bai, pelota partiduak zerra goitzezan. Kurtinoi handi batzuekin erre honeko kantaitzik eta beste frontoian hormala zerra goitzezan. Pelotari honak eta partidu honak egotu zian, honak. Bueno, amaitxu bako jaixan. Gero horrego nian, zezenen euna. Abizatezan, hoxe, zezenen eunian. Bueno, pelotari guztiak urtetzen, sardinak edo zera, eta orduan zelan ezeguan errekan dana atxaeguan, erreka bitxartietan, mahan izatezan, jana bisa ero, gero erromedizia, eta urtetzen, labaderua beba egozen, eta labaderoko handarre etaratzen zituen, pelotari xatanak, atan nizke mutile darregua, frakazuri errekin da. Danak, barrio plazara. Beti dantzan, ero tambolina, ero musikia, ordean dantzan amaitzen zen dan. Badako gazian, jaixak, ermuko. Hainbat gauza da oskontatzeko zen, nik esan duten ermuko jaixenak, jarritu izan. Ibarko Gabia, Santan Eunian beti etortzen Ibarko Bandia, urten itxeako, ermuko bandiak urten itxeotan, San Antonio oraino. Ermuko haren atzetik ermu guztia, batezan. Zarrak eta gaztiak, danak, plazara. Ibarko bandiak jaili zeran. Ermuko elizia, gure kristeutasuna zeran zen. Orduan denpora. Ez da entzutzen. Gure elisa, ez daugat, dano ginean elisantiak. Eguazen elisan, zazpi, zortzi gizon jakinekuak, ez iran joaten, gizomakoa ziren, baina ez iran joaten, dariat zein aloita guazen, horrek ez dira elisakoak. Andrak guzten dut, dano joaten ginean, osake, danak. Da, klaro, zelan nola... Asko joatezan, txarriku mekin. Atian urtetzen banean, txapelak endu eta beti haitxearen eitxeban. Halako latiuek, ala mutila, klasik aurrera, txarrixo du, hanbera. Aldapakuan bera, hartzenean beti kantatzen ban. Goizian jaiki eta lehenbiziko lana, jaso daigun bihotza jangoikua gana. Arturik bitarteko geure ama ona, berak alkantzan daigun eriotzan bana. Hori kantean, bakatezan da txarrixek bikar potzotzen lati gorrik eta aurrea. Eta hola bakatezan goizeko laurek buruan. Agur Maria, agur Maria, agur Maria, agur agur, sortez garbia, agur agur. Goien danian gure guzti. Urteria zan elixara, elixara. Bezeak kalera urtetzen, elixara sartu barik. Sartzen elixara, itxosuzun hasi batzuk, abaltzata kandelia eta unila eta zaretzen ikuia zindaran gari, bene, bueno, izan itxuria eta hola ditzen elixara sartzen. Gero, primera komunioak, zazpi urteko, lehenengo, zazpi urte zitzen zan, baina zazpi urte zan, nahi da benia makotxako, zake guraso betzatzen lehen ointxiko, gointxiko, hola. Baina gero etorte zan, 11-12 urteaz, bila komunio solenne undixan. Orduan, zuri organdizko ropa, marineruak, danak jantzitxa, izatezan, bueno, zera. Solenne. Solenne, etxien itxero, oinitxero, ketiek da gero ez da. Baina, bueno, izan hola zan, primera komunioa. Pero, bueno, gero urtean ziar, gortu eguazen epoka batzuek, gaizu guian, askua, zizio, korpus, jo, horrezio gitxo, ejercizio bat, horako gozak. Baixak esan dugu badez, bueno, hori izan, parku baltzak ipinitxa, goratzen, laside palabra esan, zazpi berbak, raizu guztiak, etzuzen, alde guztietan, hanbadi erdu, laside palabra esateziak, itxezianak eta gero barixok esan du abariz, ipintze zan dela baltz bat, eta bueno, hori izan,
bastante acordatu batzu, ja murió mi redentor, bueno, ba hori, gurasu lagunak edo ezagunetara, nahi duzu bedekatu eta baitxa, botatze eben da, txemiko bat, eron botuzko da gure posapagia zetxera, osea, hori txikizata horretan, izan baina, bueno, horixe, osea, zapatu, gero ba horixe, gero ba askoa ederra za. Gero toren ba, gorpuzti hona. Gorpuzti hona zan, claro, Eukaristia gure jaunan egun, da izatezan, importantia da izatezan, prozesino, ba, ona, ederra, jai handixa eta hola. Da prozesino itxezan, etxi, pasatzezan kalietan, egun batzu lehena joaten ginen isak ekartzera, isak zian bedar batzuk, errekaunduan deguazenak. Eta danak hartu, eta kalia bete alfombra esaten dana ingitxegen duen, bedarraz. Pasauia zalekutik, esatzen dana, alfombra goran danak bedarraz. Eta gero prozesinuan, joaten zirak umiak, primera komunua iebenak, zestiliaz eta zitxea. Gero datuen maietza, maietze kolora, izaten zara politxa, maietze kolora izaten politxa. Zapa, eukitzen genduan, gabian bederatziretan, Luisak eta orduan kongresioan, nuezkak edanak eguen Maria, hijaz de Maria eta Luisez mutilak. Berreko mutilak, neska guzti. Gexitan. Eta hote zen, maietzeko helian, gabian erreza izua. Eta gu gabetatzen ez gendan urtetzen, gabeko bederatziretan, hora joatia, guretako konseetan izatezan, gabian urte dira, eta bueno, eta politxa izatezan. Gero baitxa, itxiso erabeitxe gindua, zera. Eta, bueno, gero horrek hijaz de Maria ez da Luisez, ilbusti eta zera kongregazineko jenkian beti itxezan. Bueno, a ver, gero, gero konixuak, festival, bueno, Sagrada Corazona hande itxezan, zuzen diotzan eguna hande itxezan prozesioa eta bueno. Gero etorren, oktubre, orduan hori zen errezeixoko hila. Errezeixoa izan zen orduan garen da beti, asko, baina hori zen espeziala hori. Gero azarroan egin zen hilen, hori bada pizkate, hilea itxik, beti bezia, eta menu bezala izaten egizan, baina hori antzera. Gero abentua, gero Immakuladia, dezembre, Immakulada, jaiola zen, gero hori erregie eta gabonak eta horre bezia, ospetsuak, kantu politxak, Jesusen jaiotzeko eta gauzak kantu politxak kantatzen zian da. Hori celebraue, hori etxian egiten dut, gozat izagortuan, gauzak itxekin baina, hori gauzak itxekin baina gustora. Erreia pebaikaldia, da kantua. Gero Elixan, gizonak, otezian bankuetan. Gizon hasian preferiduak, bastante machismoa, bastante. Gizon hasian preferiduak. Eta zelan gizoneri, nahiz da rapuzil bat eta kandela bi. Lemuz dia, txamatxo batzuk egotetzizia. Da batean bat familia hueban hildakorik gero, urte betian, atrapua judizialekoan baltza egitzen. Hori, izatezan, misa nausisa, Bueno, gaur ezi. Ikusten duzu, asko kamizio dela, ez darakotan kamizio orduan dikona. Kamizio bihar dabela, eta uste dugula kamizio dela. Entierro dela, hiru klase duazen. Primero, segundo. Bai, ala txezara. Primera, segunda, tercera, bai. Bueno, batean batek zoze batak izuek eixago ez dukena zanero. A ver. ¿Qué explicado me elixiak zestuke? Baina preguntik azkenerako ez dut zezan. Azkenean igual urte zier igual nahiko dut. Hala badala, ala regla. Ni pentsatzen dut, pizkatxo bat movimentu amateko lehenengo eurek internazionalak behar ditzuela. Eta gero, kontuan eukizu preguntatxia gura bat dozue, eta gero preguntak egingo dira. Bestelan, luzetu eginik asko. Hori bai. Osea que, Bueno, ni motxuen, bai. Nik esan gutzuete akortatzatezena komerzientien ipoina. Horrek papelezko farolilioekin da, harrixekin, oso politxa ozat. Gero ikusiko zue, hortxe da hoe fotografian da. Gero handiko nuz, han horixe zautu, nebane. Da, Leonenia ostatuko zemia Santi tabernia ekan. Da gero matxintxikinekua, oso famosuma matxintxikinekua. Gure itxetan joate izan da, oingo moruko goitxurari ez dut uste guanik txikite guan egin beste. Igual ingo ebene, asteburuetan ero baina.
baso hundixak, da, hiru ateben bokadilua, Da, azte buruetan, oso sukaldari onak egoazen ermuan, taberna guztietan, hori danak esango zuen. Taberna asko egoa, baina sukaldari xepe onak. Da, gixagua tripak gixak jate zituen, orduen txek. Gero ni mantianian tabernarik ez dut ezautu, mantianian. Gure itxek zuteban baietzen, ozala tabernia. Baina gero, Baleri honeko ebe badagizue, Baleri honeko tabernia. Da, erre honekua berriz, importantia tabernia. Tabernia eta gero tozin erixia, porque txarrizak hiltzen zituen, euenetan laugat txarri bai. Hiltze zian kalian gainera, hilda gero erre kalian, balbaltze hotezan kalia dana eta orman ezeitxa hotezian lau txarriero. Da, industriala bebazan, porque txorizuak eta solomoak eta kanpora bialtze zituen, orduan denpora. Da, goiko saloirako, neriak ordatzea eta montakarra zeuan, ontzixak eta jasotzeko be, oso industriala zana, bai taberna moduan eta bai tozinerisa moduan. Gero okari zenian be, tabernia. Pedro Maria nian be baitxa. Ostatukoa be oso taberna ederra. Da, zerian probalekuan eguan, Antolianeko tabernia, da han oiar jokuak itxezian. Beste bat, patako nian beba eguan tabernia, deskerra nian beba itxan. Osek, tabernetetik ondo eguan ermua, porque orduan egon gozian 1500 eta habitanteo. Baina, danian, sukaldari honak, ondo jartzeikian orduan. Bueno, hor tabernetetik usten dut esan dutela. Gero bat, dendak bufate ginen. Paula, gero tostau diosu zabilanak eta ez, etorri bixak. Hola, katxarra hundiba, kafetera hundiba kalian, automoilik bezan bazatzen isakan. Tostatzez ginean, zaku hundi batera bota, da motozkoen eskutakara bateo, Paula etxoneko den dia. Gero, mantianian margaritekin ezautu neban den dia. Da mendiolanekua. Mendiolanekua zan importantia, botikia eba eguanan. Ermuan ez eguan botikarik, eibarrera joan bihar, bai? Da, lehenengo horako bintzat aspirina ero alkohol daurek, mendiolanian. Da gero mendiolani bat, denda barrixa. Denda barrixa zan oso denda ona, frutia, da horrek kasuela asuntu gontzixak eta klase onak eotezian. Da txarrixak astelenetan hiltze zituen, bi. Igualarepe, erre honia moruan. Kalian erre, da txarri batero, agia, da posi joaten zianare. Gero panadirixak, nik ezautu nitsuanak, Kristo anaiak, plazan Jacintoneku amitxero alabien gio, San Antonion Feliz, Malingonian, da Maria Torretanian. Baina, ez da gitxiren eriak ordatzeakon, zeitxerditan merkantzia hotezan, kotxe bikin biharginak eibarrera irugatekota. Da neturtezian Durangutik, zestu hundi bat, fotak. Bueno, fotazan... Aletzen, zestu hundi bat eta fotak eta bai. Fotazan otxua, da bestia zian ritxa. Da uste dut txakurran dibi, lehenguan entere, prente une onda, txakurran dibi balioen. Gero peroara, kartzen zituen, Maria Foterias. Txakurran dibi balio zituen, panadixak horretxeko. Errotak eguazen, Malengoneko Feliziano, matxinenian, panadixia, matxinenian bebeina nik geneban ezagutu. Zen eri izauzten inazio kondia itzakuak, berak haintxitxe ebala, biharrat haintxikazi ebala panadero. Da errotak eguazen matxinenian. Feliziano eta gero errota barrexan, portxedak azua argazkixa, fotografixia, patxiko eta modesta, oso errotari famosuak. Da gerra denpora, bombia bota, da zemeri neusina antxe errotan ilkako inbetu, areri. Aber, txuletiari behiratu biotak deusare isa ikasteko, beto da. Arra inde isabe, nire akordatzea eta Felipa eta Maria enia arku bezarretan arren isa. Baina, etortezan txapero ondarru batik, da, kalietan, antxo basazoian, joate ginen behi flatera ginda, rau hartu flatera eta herrialian flaterori. Etxerak, hartze eban beste, flaterak. Da, arra inde isabe, guazen, segunda, Nikolasen amama, Valerionian, eta Nemesio mutilzarra. Hiru karranzi dixabe behu ezen. Da, bai, esan dutzu ez, dudani, zero geixen. Ai, da, ez, dendak ez dutzu ere esan gainera. Plazan Zalaberrian ian eguan beste denda bat eta estankua. Dendia komestible guztiena estankua. Da gero, Uñabadia bizidian lekuan, eguan beste estanku famoso bat. Brunanekua. Nik uste dut alenao kafetirixe. Kafetirixe izango zala zen. Patixuan marmolesko maixak eguazen alenao. Baina, estankuak bi importantia. Oseak, orduan eguazen abiten nien dago uste dut, nahikoa komerzio eguala, ez dozuzu eresten?
Bodi aletxe izatezana, enbiaruko bazkarizia. Errero nian. Ez du Valerio nian emoen duen ba. Gero bestian arrazaldera pasu zen da bai, asko. Niereko Maria Bilatik da, Maria Soinen, hori labaderuen azaldu. Ermua txikixa zan arren, ermua txikixa zan arren, bezalako hiru labaderu guazen. Eta zinetar maila, irun zerri guazen harri guazen, aten zine boteko ala txikalto altuak eta urutixa. Bestia gero beste bostero zian txikixa guak. Pentsaizu, 8 harri, egoazen bat, baino estia darroak, Da, ermuan, du han inguruan danak araxe. Nik Posadera Palazioko azpixa ez dote zautu. Estazioa pizkapai. Baina, hortxe zertzen da. Gero zaten daren, ni nek uste zautu, baina zeria zezen eunian, oseak, zera zatezan, aurrezkua. Da aurrezkua, balabaderoa faktizian ezke, da handrazelan urtatezian, plazara, dantzan itxera, aurrezku horrekin. Pentsazu politxa hori, ermuko txiki bat entzateko, zelako, zezenen egun zelako zelebrazio itxezian. Da gero bestia zango jolasak, zango gaztien jolasak, esatezian, soka saltuan, da txintxurri alzerian, da gero esatezan tortolosekin, geixena tortolosekin, da gero kanikekin botxirikan, esatezan. Leria hori geixena akordatzea eta betxa intxorrekin bebaitza, Da gero Neu giztotin, baina alda bajoten bebaitza. Hori itxezan, zuria, gaztekin, zuarrezau, da atzera jantzia abarketak eta durangora inazian. Pentsatzuz lako remerizia, delako behikua enkan, hori urtietan ingenduan, Da gero Santa Eufemiana baten, joanaz. Baina bertan oinazian, akordatzea eta Vicente beti ondokuan. Aretxek dirikitu esan zure zer horrek. Aretxek zertuta, ni neuken luzer etxinotzan erozera txatan guztu. Markinera bakatu, da orduan automobilik bezeuan dezebez, da ondarru batik etorren naheldu ebarrera, autobusa, antxe, da zortziretarako itxera etorreko gintzazen. Baina, osterantzian, nazi akordatzen, bai, Juaninaz Santa Eufemiara, baina ez bere erromerixia gunean, atzaldian, Mateo Arrietakin da jaten gintzazenean, orduan buelta bat eroin, baina ortean bere egunean, banaz baten bakarrik, Da besterik, arratera bai, arratera baten gintzazen, baina arratera azaldi esatezan, etxean bazkaldu, da elorkatizian, urkotizian pasan, da, ezentu, da bai, lixia zertuko enduan, erromeixia ibiratuko entzan, da gero atzera, soziuz ibarrera bagatu bientzazen oinazian, da tren hartu ibarren, da etorri. Da gero interesantia zen, ermuak, markezak ero baekan indarra, ze baekan indarra. Ze, osterantzia, basarri zapitxuiak izan da zituen. Ni neure basarri zezan, ditxuria markezan ez da, nire zentzana, baina geixenak bai zuria, zituen. Da horrea ezi trena bekarri lleban. Entezun markeza osterantzia ezaten bada, zainementetik ipuli edo espilatik zainementera, entezun ungeratzen gintzazen gu. Horti txikitara kontua markeza zelako indarra eukile ban ermutik trena pasatzeko, ezta? Hor da, Kardenarol be, plazia be bai, oseak plazia beharren zerakin, da Elixia eta Palazioa itxuria, Kardenalak itarritxako diru horrekin, ebaren inguruekin itxuria, akabo, esan. Dezten iztak egiztote lehiru asko ez da, baina, hortxe, holan txango da, Zaten hasik, enbarkezak asko llevan, itxuria ermua etxik, Bai. Así que, a ver, goizein sartzen da, miren sartzen da. Txiskeruak, juguetiak, eta enfin, holakotxe gauzak itxen ikiotzen, telar guztietan. Eta ekitzotzen granu jabiarrian, 13-14 urtekin, fotiko egin ureruan, errekauak egin, telarra garbitzu eta holako gauzak egin. Eta beste batzuk joatezian, ofizioa ikastera. Eta beste batzuk, eibarrera frailietara izazira, eskola armeritxara bebai, eta gero, ofizioa hartze benian, biarrera. Eta gizonak, orduko denporan irabazte zituen, 7-8 pezeta egunian. Baina seguridik eta eze bezeken. Baina ermuak ekan, segurua, sokorroz mutu, bakotxa pagatze ban irian, 3 pezeta, eta gero geixo orduan eratzanian, ipitze ben, euren laguntasuna, ordi sokorroz mutu, zeti. Eta akordatzen az, nire gizonak, horre segiduan urte askuan. Baina gero galdu izan hori.
Nire gizonak ipini eban, Santagerako kantoriekin, ordiru hori bat esana, nahi duda pasokorroz mutu. Gizonak ipini eban, bai. Eta gero, eskoletan, maizu maiztraen kasen, handere nioan ezendako eta maizu mutilien dako. Eta liburua, liburuak asko, baina erdera zelan ez egin ez ginduan aitzen ez ezate ginduan be. Eguazen, aritmetika, astelenian, gramatika, martitzenian, eguaztenian, geometria, eguenian historia de España, botánica, física, de todo. Ahora, ¿entender? Cecilia, lehen aukuan, esazitxuan zema tailer da osan. Eta hoi, emondo, por supuesto, hainbeste tailer da osela. Baina, eguazen, 14 bat ero kontau gendu zen. Tailerra? Akordoko zarra esateko? Esan genduan, honetan gauzatxoa. Lehen aukuan, bueno, gero esango dau. Areitio, Fraisko, historialdekoa, eta Antonio Ormaetxea, Anton Txikixa. Ez dakit danak esan dugu zen, baina gu borondate honakin ipini gendu zen lehen hau. Honek obreruak ekizela danok, Eta karo, banan guok, toda la calle, en todos los portales había uno trabajando, otro haciendo escopeta, otro sestuak eta de todo. Ez que 1500 habitantetik beste, gaur obreru. Hor badago hilo musika. Bai, miren, a ver. Zarauzen, neuen, ez da ningure loteria. Da ne hartu neskatxiki bat, da joan izan, ondartzara. Da, antxe jarritzen nahola, jarri izan, txemiek nahola, etorri zian, andrak izonak, da beste andrak ume bat. Neure ondoa, ezagutzen ditxuan. Nire sombrella pilan, da, beste kaldeko sombrella pilan jarri zan. Antxe baga hoz jarritxea, berbetan, da etorri zan, kuñatua. Bestian Andrian gizona. Da, ezagutzen kuñatuak, mundu nora ibiliaz. Mundi nora, izaz. Hortxe zan no, hortxe kursian dau, hortxe errixan, dauke fabrika bida osan. Ikusgarriak untxe akabu kutxuek, eta aretxek ikustera joan nok. Da, zelako esan ditzu bat, ikusgarriak adelantu guztiak onditzu fabriko. Da, hilo musikala da guzti, hilo musikal da guzti. Da ezagutzen ez, hori hilo musikal horrege, hainbeste entuzen bat eta zezan gure hokorre du musikal horrek, bakak horrek bentakarik. Euko txopa, bihar gixau itxeko, bihar ginean hilo musikal barri peino, asko gixau. Hori bentaki hori egak eta bai, nire guen antxak harritxea. Da nik esan hotzan ez, hori hilo musikal hori, ermuan oin egun urte baiuen. Zelan nongo zan, oin egun urte hilo musikala, ondio gontxuan urten da ota. Bai, baiuen. Baina zer ez idazu esan hori, Andra, zer txike, ritmo da gontxea hilo musikalak eta. Bueno, ni bai izan batzut, bueno, deskuidu horren bat, topetaz deskuidua. Zelan da hori, zuk esaten duzuna. Gurian, haitxik eta bizizian, ermuan, estazioan guen, pixka beratxua, tabernatxua batekin, da goixan, bizizian, lehenengo pizuan, Andra gizon batzuk ilunumekin. Ilun eskamotulekin. Da arekeken, taliar txiki bat, etxean kontran, taliartxo bat. Da, antxetxile biarra. Ilun mutilo, horrek mutilo, bueno, klaro, orduan, oingo beste zerrezeuan, zango dute, etxeen biarra goxotik, boste terdietan da jaitxea etxeen biarra. Da, gero, ureko denporan, iluntzi edan mondioke apalostian pare bat ordu inditxe bene. Apalostian bestetan erdilo, orde ziala, baina entzea kontua zuzien movimentu ape bat. Zera, kote zuan are, horre zerdia. Zera, bueno, tantan ditxe, trikitixak eta movimentu ditxe, eta muti bioke beste movimentu ape. Gero gabian panzian, Andriak zagotzan bizona, ez da? Zer txiutzazu. Movimentu geixio. Gero, azte bete paseu zanean zautzen, doble biara txu eskoe. Doble biaraztuko bidiaraka. Segitzen. Gero baten, joan zan hori ez, gizon hori ez, zorze parte banda, herrira. Torre zan, honan beda, alde galien dago bat. Da, zorze parte banda. Topau eban aldemeneko zer bat.
Aldeminen biziranak eta zautzen zen. Zuek zoratuta zauzala. Ezera joten hori joten pandero eta musikia, hori gitzen bestozko zulatzen. Zautzen zen. Ai, mutin, asko bihar gehiago itxuko bertu. Eta asko doble diru irabazteko bat. Izxerik, zorru hori. Zer, panderua jota diru irabazi. Bani doble irabazteko bat, panderua jota. Da, azarratu deguen da martxe jeban arek. Martxe jeban, panderua jota irabazten da bela. Gero hori zelan notzen. Hori zelan notzen nian, geratu ziren, errazoia erakazu. Horre ikusi dabe, musikien gehiago irabazten dana, ostian bai. Egun urte ermuen. Egun urte da zanotzen, egun urte buruzan. Da, ura joate zian zerera, balnearxuetara. Hori Patri Liergan ezen behote zan, poten da zera bebai, zanti pedaratxe bebai. Bueno, da zer gezian. Gero, bai. Ermuan beste personaje importante bazan Leopoldo. Zan amerikano bat. Da, etortze zan Ameriketatik guria pasatzen da ermura. Da, San Pelaixon ume guztio joate ginean, geure txolotokin, txokolatia motuzko. Da, joate ginean dano txokolatia galletekin. Da, motuzko zen globua, baina ez hone globu ozeroke, horre suduno. Da, personak. Da, igotze ben gora, eta gora. Da, gero beste globo batzuk errebitatzen zian, da, karameloak botatzen zituan. Da, lehote ginean dano desiatzen Leopoldo etorri desi. Bueno, baneria maitxuna. Florentina be importantea son. Bai, eskolia. Eskolia eguan ermuan, baitxa. Famosia beste bat, eskolia zan neskena eta mutilena, eta behian Florentina. Eskola txikixen. Ume txikixen dako. Bai, ume txikixen dako. Da txikixen duan Aitxo Aguria eta Inazio kanteuta kalera. Da gero, kantoria beste bat, Don Facundo, abaria. Arege berak zertutako kantua bebara, ez da? Gizon santua zana, Ba horixe. Oso diferentia gana irazi. Musikoa beti izan dala ermua. Orduko denporetarako, enbeste piano hoteko, 1000 habitantekin, enbeste pianista eta enbeste musiko. Da pidemo, ezara bebetxean. Gitarra asko bazen. Bai, aurretik, bai, rondailia. Bandian aurretik rondailia. Dao, bueno, hemen dao etarata kantua. Kalekua, beste gizon popular bat. Importantia gizona kalekua. Felixetara joatzen, gaina maixua bizan zana. Maixua deitzen. Nazarrexetako maixua izango zana. Hau kalekuan behore katarako jona dugu. Hau, Bilbao etaratako. Bene anaiak etaratako bertu batzu dira. Kalekuari etaratako bertu batzuk. Eta bere bizitza dan moduan, ezautu gena dan moduan. Bera bizi moduan. Irabazirikan bada, eta bezera etortzen zera, noletasun zen etxera, da orduan joaten zera, afaldu bariko gera. Burua preskatu zera. Hau zer multitxo! Bueno, hoy amenda kaurista, sí, Bueno, hauza mutizal da Luis Marzana, jango naizena. Da bizizan plaza, bere amakin. Gero ama izan nian, bakarrik bizizan. Da txakur batekan. Da beti bere txakur horrek. Da gero Felixetara joatezan, saltze zitsuan, danetek. Bizarrek entzile ematin. Baitxa, gana hueri aixia gataratzekoa. Ebre, haitxitxak itxitxunan ez da ziniokoak. Da, zolan ipoin hori alako zer bat, tubo bat. Da, gero beste pultzoi bat. Zartutzenen pultzoi hori tubo horrekin, ataratzeko honen pultzoia, da barruan gezitzako nan tubua. Da, handi urtutzeko nan aixi horrek. Zarbatze zitxunan gana huak. Bestela, ezala itxutan nanareko hori. Aixia, bestela itxunan gana huak. Neria kordatzen hoxe, makinak. Gizonak Andriari, Xandria gizonari, venga, zata jonan. Bento zen. Miren eta mirean gotan dira, ez da? Ermura lehenengo, hemen inguruan, da arkixebe, igarren baino leheno, ermuan sartu eba. Alkate zan, orduan da, alkate zala, ermuan urabe, arkixebe, igarren baino leheno goza.
Baina berak ipiniban argiz ez da, nintzunara plazan dana behira, argitza isotzeko. Bai, ayuntamentu, alkatezan. Baina... Orduan txek binizioan, argusia. Danak hasi ikustera. Familia notizioze, Da bai, jarreti angoixan de kasen, izarrak ikusteko... Urko da puntan, kanparo handiba. Lehenengo antxentu ziren kanpaiak, Estrangeruko kanpaiak antxentu ziren. Tradizioa da gana ikasen. Zen nire bela, anengo jone, proklamazio hori, trasti hori, da, ez ebala urten Madriden, Republiki horrek. Da, hartu banderi hori, lotu, da erdura, baina zian. Manifestazioa da, Bai ba, ondio pitxunak urte Madriden. Erregia da ondio Madriden. Da, bueltaen, da bela zekamala balera. Miren, diruan ematixua eta akordatzen zela zela nebali genduan. Zenbat izan Kapia, esan dut zuen, kapia, tasia, tostatzen zen herrian. Herrian bat. Lakotxeko pazian indien dixeak, aguardintxi, oman txakurran dixeak. Eta purua, la txika zateak ona, herrian. Hori izan zuen. Gero ba, ez da ipatik, txodizua, izan behar, konfunden nintzen, kilua, irupizeta esaten koipia irupizeta. Horre be, akordatzen. Eta ibarrea fatezian, ibarren entregatzen ben biarro. Eta gero, 15 eunian, bat diru ekartzen, ez da. Da honek, horrek ninen esan duten no, horrek musikaleko, horrek ekartzen zuen diru, sako baten sartzen zuen txuria. Txuria bizian bizizien da. Tomeketan, zera, 15 horra zebenean, sako usten nieben, zeria, txuria betik intuzen zahatia, maixan, etxian, goixan. Eta han, badia horrek dirua kontatzen kontuko. Eta txuria, gero, irabazte, 15 hartutakoan, atzak konta udanak eta antxe sartu zarua. Eta atzen ez da, nun gordatzen, zakuri, gorduan ez zegoen bankuri, ez zegoen ez zegoen konfiantzari bestegoen orteetan, igual sartuko, zuloren baten ero, heiatuetan eskutatzen benen txina asko dirua. Zagitxinke, gerra hostian, obra gizitxuenak pasarrixetan, leko askotan dute eman, horre diruko zabalo, horre kurrego bixea, leko askotan zazia, entzako. Arete, zako izan nun gordatzen, aleko benu zuloren bat, gordatzen gura, kinzena guztietan, eta albadi hartuen. Dirua kontatzen. Aurre, seriak izena kobreta, gero aletxe, zumot dian, eguelen gozat, ez da? Baitxe, tamina gozat, tamina kobrosme. Solteruz, Cosme, gero, kertako esamina. Malvina eta Julio, areka amak gazte-gaztetan, zate bera intxe labadorio nitxo izala. Bizizian aitxa zarrakin, bizizian aitxe bixak. Hone, mirenek den dioki balekoan aitxe behia bizizian. Gabonetan, Malvinak izate Gabon gabian, bezperan, aitzala miliak kendu gero. Da Julio eta ni zuritxe gendu zuritxo harien, areka zar guztia jan etxe gendu. Berak azaldeak emakariko ziak. Gure aitxa bakizu zen kontatzea eskun beti. Gure mama San Pedro baileku esan. Elgoi beharkua. Eta beti zatu eskun natibiletatea egoixian, joliezela gizon bat eta mutil bat, mesatara. Eta are mutilak krieu eguala, esauzala. Antonar Masio, partzela hau izan da. Gabon gaba. Ahaitzi niri huesabak preguntu guztan, hartu egisa hona ineban. Hartu ba, Siniste bezintak gradian, sinistu bezek. Zeleko kalzaziale. Eta ni urte guztietan kontatzen duzut hori nire unieri. Aztiak, Antonar Masio... Gure kuadriame besterik ez genuen kontatzen ginen guztiak, kantuan. Da gero hortik urte eban, jendia teatruak eta itxia. Da urte eben artista honak, komikuape honak, botazian lehenengo Katiuska, ikusgarri urte eban. Da gero baitxabe bota eben zera, Manojo de Rosas, ederra. Da gero kuadrilak teatrua behitxe gendu zen, horretan denporian asko pasatzen genduan, kaserio bebai,
Da, gero beste bat, anaibiak oso politxa zan, zelan euskeraz ez eben lagatzen, dana erderaz izatezan. Da, hau zan, erdi euskeraz, erdi erderaz, badak euskantuak eta danak ondo ikasi, da, ibiltze egitazen. Horretan afezio hundixeuan, da, artista onak urte den, onak baina, danetik, bai mutilak eta bai neskak eta inzian horretano. Bai, teatrua, bai, txabestatak osatzea, la culpa fue de aquel maldito tango, etxe banak, zera etxe nabenak, protagonista etxe banak, jantzibia zitsuan frakak. Da, pasiora joateko kabailuan, da, botekin, da urte eban esenari zora fraka jantzitza, da edertoie urte eban teatrua edertoie ben. Zora grazia, da bixamonian ama entera usan frakekin urte ebala esenari zora eta emotzan zekulako palizia. Baina den maza, frakekin esenari zora urte ebala. Hori, da beste bat, el retorno a la costa, abe, izan zan ikusgarresa. Da horantxe teatrua, afezio untixeua. Da asko divertitza itzazen, alimitza itzazen, saltza. Besteik ez bara korua, baina antxe. Da kanto guztiak ikazen, gozape bai, da artista onak. Beti urten dabe artista onak. Ez da zinuan biziginean da, beti erdelduna hotezan, zera, jefia. Jefia, da ekarri eben, ez dakiz nunguak. Maungua zian ari. Bai. Ekarri eben kotxe bat, ekan motor bat, ez dakitzen lakua, garua zan motorra, baina ez ekan indare bate, zermuko herri guztiak bultzaka iotzen duen horra, estaziaren gainera. Da gero goitxe bidazate ben maltzara arte joatezala. Da atzea bultzaka karri gora. Lehenengo kokotxia, asesa. Da gero gehitxua azizian nian, harrakuan egotezian, behixak, zain, etortzezen. Zantroka zeraino, ioitxe zituen. Gan hauekin, gora ino, etortze zian kotxiak lehenengoak, zantroka zera danak iotze zian behixekin ero gan hauekin. Motorri behua zizuen? Motorra bai, baina indarik ez. Ez trompeutzeko zapuzata, amarrean ez. Nire kara zerropa batzuek eta hori arkitektuen anaia zela zana. Traje bat iban, horre fanda eguazen, estraje gixara, gerriak urtean ian, eta Bruno traje bat. Garrixeua, garrixa balbatik da, nire garrantxe traje betxe erkalakan. Aginan Vitoria ingenuko edetxera, biso, jantzitza. Franco, bilo traje, mainuziak, bilo bat izatexek edo eta bilo, bagin, Franco zia, koiar morten. Biso jantzitza. Aginan, Franco, jantzitza. Pura la collar. Akia gobernuen nian, Vitoria ingenuko edut. Zema koiarri fini otu zen, pa? Koiar guztia, txaletian iberzen nano, txaletian jantzitza. Bueno, lehen, disfrute da. Kumia bedaneka zen, Semea ala semearik eneka bainala eta anoketa, poko gaspen, Paparretxuko guzuna zan. Hermana be, trenian etortzen mazane, gabardinarun batera, sombrero ginen, markaita jarritziotan. Zete da hori izpeto Ze klase, zein hilde da. Hau zixeu esango zuen, filia pote da, monu egin. Bai, eta, bueno, ja, amaitzeko nire nazarloak baserri kontuak. Besti esan dut txindurrita bai, niri askarloa esan dut. Baserri kontua esango dut zuen. Ermuan, zemat baserri eguazen, eta, bueno, lehenengo lauro honek nik ez ditut ezagutu. Haren baten bat da Jose Benta, Purgatorixo, Palazio Zarra, eta Espila Azpi. Espila Azpi izan dira da, Ermuko lehenengo etxia ero, entzutez. Eta ez dakito indagoen ala ez bebina, Arrako, Torreta, Otxua, Motxu, Antonatxa, Trake, Santuko, Infernu, da Karabixa desagertu dianak. Honek ezagutu ditzutenak neuk eta eurekin hartu emona eukidutena, eta ja honek bat dauz. Ongarai agertzen da hor, 158. argazkian, Orozko 24an eta Santuko 12an. Da besterik ez pentsatzen dagoenik argazkirik. Gero, oin da gozanak, Elorreta, Urko, Abeletxe, Ureta egongo da fuertiena haren baten eta beti ondo. Bestiak erdizka hor gabiz.
gukoin ezagutzen dugunetik eta nik bizine badera. Lehen esan dutena, bazterri pila bat eguan, eta orduan, hombre, hemen bate lehen ez dut izan dugu, baina hemen triletzen zan, garixa joten zan. Trilean ere izaten gontzan gari jotia. Eta hemen be, garixa hartzen zan, garixa joten zan, heltzen zan, da orduan, ipinitxarakat, bazterri zan zer ere itxen genduen. Ere itxen genduen garixa, garixa kendutakoan nahua eta berdia, are kendutakoan hartua eta babia, da gero ere itxezian sekule bedarra, alfafia, alorbiak inakorduko zari, esnieri usein, demasa itxezian. Horrek, hortuarotik gainerakuak. Hortuaroa segitzen da, baina hone bestiok historizarakoan dira. Gero, garixa, ere itxezan ointxe, noviembre inguruan, da gero, ebate zan julioan, eta jobe itxezan julio aldian. Da, ebagi, azeuetan lotu, metaki, da gero gari jotia izaten zen. Eta konturatu zaitzezen, garixa joten du zen, 8-anekua konparazio baterako, Banko Bizkaia da onlekuan eguan, kaminuan. Motxunekua be, bodega aurrian, justineko aurrian, bidian joten duen. Eta, sozidade bi eguazen. Eta bat eitxinen duen, sozida batekoa ginen, ongarai, txantxiku, arrako, torreta, otxua, motxu, inpernu da karabixa. Eta atzera. Eta gero, arara eruan, gero garixa, eta lastua ganbarara, eta hori biarra ondixa izaten zan. Izaten zan, alkarte baten egiten zan, lana izaten zan. Eta hori, esaten dutut, ni ibilitzen nago honetan baserritxoten danian. Haitxezan emotailia eta bani anibiltzen izan inguruen. Bai. Utsugarera gari joki dut. Bai. Artua, zagarrak, etxien iguazen zagarrak dira. Eta gero izaten zen, ardeu egozixa emoteotzen emoteile izaten. Gautzetan trautzen ben, ardeu egozixa ero. Eta... Kafia bebai, kafiako inakekin bebai. Eta azken aranian itzen zen, afaritxo bat ero, gurian askotan zuertatzen zen, igual azkena itxia ero. Eta orduan, Jose Torretak, akordeoia jote eban, eta piparrak arrautziak ino ipintzen zian, da afaritxo bat itzen zen, da erromerixia itzen zen. Eta gero beste oitxura batzue, konparazio baterako hartua etxian hartzen genduan. Etxarretxo bat bazarrixetan isotan nian hiltzen zen. Eta orduan, ezelan babia betxian hartzen zen, eguneroko janalizia izaten zen, babia txarrekixak inero, eta eguneroko eixa izaten zen hori. Haren baten nipino gehiago igual jakingo duzue bateron batek. Eta hartua eruaten zen errotara. Etxeko hartua errotara eruaten zen. Eta ekartzen zen uruna gero galbaian pasao, eta taluak, morokila, eta hartua etxe eben, zein beltzen. Eta ogixa be, generalian etxian etxe genduen. Ez dakat gogua uruna zelan ekartzen genduen. Dakitz, ekartzen genduela, garixa etxean hartzen genduen, baina uruna hartzen genduen, Maria Luisa Trakeneko almazenian hartzen genduen. Seguramente garixa da Ara egoatzen, ez dakat gogua zelan etxe genduen. Dakitzak erabaki, gari jokietan da konparazioetarako dakit, santuan eguan, labia. Eta 8-anekoak eta santuan etxe eben, labajuzuan. Eta ni gurian ekonomikan etxe genduen horreko eixi. Nik ekonomikan etxe neban hori. Baina etxeko urunaki, uruna elkarretxekoak eta etxean etxe genduen. Zari, nire gare ingurukua da, bazarri batera ero baten ginean, hombre, zela izaten zan deitzia. Ai, Maria! Betan hautzen biziak da, zein da? Kalian me bai hori, Kalian me bai. Errizabalik. Bazarri zikan, atiak eta errizabalik hori, zian da, Ai, Maria! Izaten zan, deia zuntua. Eta gero beste gauza bat, bazarriko kontuan, izaten zan, erremu egunian, sobria eruaten zan. Sobria itzen zan, kurutzak ez dakite exatano jakingo dozu. Izaten ziren, sos batzuek, menditxe gero, olkatzen ziranak, eta erretxan ipintzerakoen zizatxo bat. Eta gero arekin itzen zan, arboliarik entako azalakin, bueltan, lotxe jakon, eta gero sartzen ziren erremua eta erinotza. Da izaten zan, sobria. Eta zemat handixu bezan, bazenari esan bazarri hobia okura zalaz, kudutza bakotxa izaten zan solo baterako. Eta solo onditxa bazan ipintzen zan 3 kudutza. Eta hori, erremo egunian, prosozinuan eruaten zan, eta generalian eruate eban, etxeko mutilak. Eta, motxunian ero entzun da dakat ez zuen, eruate ebala, zelandako menutuan, ezken mutilik eta. Eta gero, Santa Cruz de Mayo, 3 de Mayoan, ipintzen zian horrek soluetan.
Santa Cruz de Mayo, ipintzen zian soluetan, da joaten zan urberinketuaki, eta soluetan ipiniko dutzan, eta berinkatu, eta hori egiten zan. Eta, bueno, beste mila gauza egoko dira, baina ez dakat, txuletan ez dakat eixo. Barre, zelanak, kalotxero. Pero ermuan... Anton de Zenego gaza. Anton de Zenego gaza. Ermuan ferreterixia da. Ermuan eregizun eta Jose Bentanian hemen bestia. Txalaparta da olekua. Eta Anton atxanetik oilua Jose Bentania etorri zan. Eta joan zan, eregizunan amama oiluan bila, desauzan Jose Bentaneko Andriak ze, ez donaten moten oilua gau, txatzoen guztian geuriak jafona baita gaur arrautxienak ez da unjori. Desauzan ego. Osea, kaliare bizan, claro. Eta ni kalireko amabi urte nekazenetik, hobeta zortzi beratzi urtera zian astuak egin, nuan zian, ezia bakit, hori zeinak. Eta ganeko da kostarte zerrezara. Bai, osake antxe 8 anek. Gero ganeko ikusteko familizio rekafia eta azukria zer horrek el azúcar da. Revuélveles, ilustrísima, que en el culo tiene azúcar. Caviari. Margarita, bueno, pues en la bodega de Liñesio. Revuelve, ilustrísima. Que en el culo tiene. Margarita, hoy preguntan si alguna de los sueseos ser a su disposición. Beneste zua? Ez agora. Si, a ver, karitasun bauenuna. Da, ez dut zitxuna karitasera, endia. Da, batak zera, zeinoko babaka garatu, gure amarik enduko zanan jerzera. Da, bat zunan etxera eta amarik jerziak endu, da, ebote bat zanan. Da, gero etxe itxunanik komprak. Da, zemana konturik eduaten. Da, zeba zordona hau bata, hoi niskandik txatan akordatzen bai txaparra. Gana batua, estrantua, izanak. Euko etxitxuna jerziak. Gero giztorazen kuadrilakoak. Da, hori izan gure zirtxe genduan, bakaritaze kuadriako, Ez da gainera... Baina zerretxe genduan zen, da? Zaitxik esan du matemakin lehen hori. Ze tratu egoenan da? Akordatzean politika asuntu ezera burruka kalian gotezia. Hori polizia. Polizia zena, baina hori. Polizia. Eso zaitxatu bari zuta. Hori politikia zena. Baina tratua bat ariztu burruka. Hori esan da, baina horretara ni... Hori gerriak Hori zer da bizkitzako horretu. Bueno, aquí se pasa de zera, botua justuan egon dezitxuna, hori txuria daunez. Botua justuan egon dezitxuna txuri ez, no? Ordean, bokara ez da irabazte, eta gero kukiraz, baina hori. Baina justua izango zonan, bestela denbora izan bar zonan, eso zan egon. Generia pentsana arteko bote, apurte de baina. Honek zaten da, Bueno, baina hori ketxako zeik. Ubida, beti kapia Hori ez duen elixian, ipoina. Elixian aixerak ez duzuna. No, hombre. Hori xo, malixian ipona. La gente. Bueno, jentia mogetzen da, galderaren bat edo zehozer jakiz bai. Ez igual da. Bueno, bauz izan da, espero dau. Nahi baduzue oin argazkizak. Bai, hori da bat. Eta beste bat, Babintzaren bat, a ver. Sí, Zer? Beste preguntaren bat. Bueno, conforme. Preguntiero, confuntiero. Ni honek... A ver, Zerat izan zen hilarian asuntua, txikiza zanian eta kotxe batek arraman.
Horrena ez dakit, bai nurako zan, Hilaria egon zan barburu ez izan. Ermuan, lehenko azizana izan zan Florentina, hemen esan da benara. Azizan hori dela, baitara puntua. Hilaria bine horretik egon zan, Florentina loidia Jesusa. Alabia. Eta haren amazan Florentina, eta arekin azizian Ermuan, parvulari zuetara joaten, eta hemen eza eben batzarretan biti gara bian, urte birekin ja parvulari zuetara joaten ziren. Eta esan dago dutetxe belaz inazio ikasetzen ez. Bueno, baina... Geixa osan bai, geixa osan batu itzen zirala, ruminak, urte bitxik geixago, Ermuan, oindala kontuik parabitzen banetan. Eta haren segido, Hilariak hartu eban hori lan hori. Eta hemen bai esazen duen alkotxen emateka. Urteixan atzian jarritxak, kalia. Eta gero automobila ikusi ebene jaiki izala. Automobilak garrapago gara. Hilaria, Ba, Hilaria. Urtitxik eta automobilak Baina behiratu zela. Ermuan da, leku askotan, tuberkulosua zan, geixo hori. Orden etxian gobernatzen zian. Alimentu ondixa eta etxian, gastu ondixa bat ezan. Ordu entxe zan, Ermuan kaste bat egon zan tuberkulosoten poraztuan. Da familia ondixa zian, ordu entxe zian bere launak honek etrakoneko Jose eta kuadrile ondixak. Egun baten pentsu ben dirua bat ziaren, dako zelan batu. Eta gure haitxe txindurriana akordatzea da bitxe bezala Jose eta etorri zian. Berso batzuek eroseo, asmatzeko, aretzen dago dirua. Da hori patxiurkoko, ordu etxek gure etxeketara eban, horren dako zan. Batu zan dirua aretxerien motz, etxek izuen. Da patxiurkoko zure etxeketara eta guara? Bai, bertzua bai. Joko, inkantazuna bez. Hori da bekikatu bat. Hori diru hori zan, da hola intxe bat ez zan dirua. Ni akordatzen az, zera, Maria Torreta lekua, Maria Torreta. Geixorik eban argiztarri zanik, eban kantzera, gizonak. Urtietan. Iru mutil txiki ikasen, iru me txiki. Bizizian entxe martxineneko... Lau mutil, Lau. Bai. Da geure ama, da segundak, nazeria, familizia izateko eguana, gizona, hola, da egotu zana gizona txartot ezan iztarri. Orduan ez eban operazio eta olako gauzarik. Segunda karnazeria eta geure ama jatezian gabetan, launtzera. Eta gero, izan nien txarto geratu zen, orduan ez eban seguro sozialik eta ez zerre. Kantabriak, Ermuan Kantabriak, berak zertu eban, getorri zian pelotarixak, akordatzen az, pelotari altu bazan, Mondragoko... Mondragonesa, Pamaua, pelotari handizan, Kantabriak dindituta, eta jokatu zen Ermuan, pelota partidu aretxein dirua batzeko. Bueno, orduan Ermuan asko gauzonak. Laguntzen, batabezien laguntzen asko. Horixe, esenzial hori da. Horixe ba? Dana dixo. Da orduan batasuna oinbide geixau eguen. Porque orduan familizian iakordatzea eta gure amak eta ume bat epitzea benian, argi errapatzik izan eta gordo itxezian, lotu maleta baten, eta bestia familizia izan aretxean. Oin ez da bena inoko motako roparik. Txikize, oin umeri txikarte jole, eta gu pentsatzen besta bat etorko eta gorde. Eta oin zelan bitxio da keme eta itxuio bolotatik egin dixaben. Eta horriko bada. Dana, bata bestirin dana. Gure... Zabalotan geixar. Mejoratzen goian ez orduan. Eusabatzuetan bai. Hori egiten bizizan zure ama jatezan abierra egiten. Hori famosua. Hortxe da, fotogra pixan, zuzelako lotoria da, hor fotoria da.
Antolatzaile hona zara, raiko esan, bueno. Abaretxea bizizan, abariak ointxe eta etxea intxeko bizizan. Eta jangarisa beti hornillo bat kitze ban, hornillo bat, ezta? Da, egurrikatza, kinikintza bat. Igual ipintzizioan, zera, korruak da hartu ezartzea zen, hartu ezartu da. Erdi gordini jako egan ari. Korrueri. Ez da, zuk ezein kasurik, hori errantzen denean, hori egozitza da. Ipinitza da kasua eta bain nuen da. Alakitzen rangu esan. Kriston izotzen kungora igarira. Da berak zateak bizio, zen Miguel itxia zaz da, bai? Gorputzak ez da ibiltzeko gorik. Ez da nahi ibiltzea, onziarriko beltaino, geruen egin. Etxako lahari arzekulako gorputzari behar nahi da benda itxe. Jaikitzeko gorik ez badaka? Bueno, jaiki, da Juan. Etxako lahari Esan agertu gerra hostian. Basunan gerratien da gitxo esan etorri. Esan agertu gizan. Eta horre, itxikonak josioti bueltia. Da, kantzon zui urtzian. Eta izotzan donazakakuzain, nigeritu etorteko balko itxi begira. Artu zuetara hilatze zanian, erdi-erdiko korrientian, itxi jongan antxe sartu dina, da intxiketan etxera. Baita, matxilleneko kumu bame izotzen. Gorputzek ez da. Izorua garrika zona, Aldere zimbiako utilizar. Baina persona hona zan, Da sartu izotzetara, eta ben biezaren, ezi eban urte zintxune, ni batek guaritza zure ama zaren etxera, da la 50 piek zabaldu genian, atzera kala bat, behintzat, indou ermua holan ezautu zuen duenok pixkate akordau eraiteko eta gogora kartzeko, eta ezautu ez gendueno, behintzat ermua ezautu eta lehen baino pixkak gehiago maitxea izateko, ez? Bigarren bat, preminia ikusiko balitza, bigarren bat eiteko prez. Agertu zian aurreko bilera baten. Laguntzeko eta onerako bada, eta, hemen ermuaren zatitxo bat besterik ez agertu bai. Eta, ikusi dozuen zabala eta gauza asko, eta beste alorrazko. Baina, hor kanpotik etorri dian ape, ermuarri inda da, oze? Eskua botatzeko da gertu, Bueno, horrek ez ditxue ezauten errekabin, horrek ez ditxue ezauten zetan azakotzen Bueno, eta jazta, oin, zera, afari badaukagu oin, eta, nahi duzuenak gombitaltu ezagozi, eskotera da, bakutxa beria. Eta persona baten izena ez dut esan, hemen bileretan asko, sarritxan etorri da lagu, hemen gauzena prestau dugu eta legin dugara, baina Nati Orozko, Nati Jartzabe bai egonda beti, laguntzen interesa ipintzen eta egon ezarren eta gaur ezin izan abitzen, eta ez di, beste gozatxo bat esan, bihotxo, ni pentsatzen dut ezen duela pentsatzen nahi beste jente. Ni bai, El libro sobre el euskera en Ermua y también en Izaga. El autor, Fernando Aranberri, será el encargado a continuación de explicar un poco de qué va esta obra, este libro que se presenta en el día de mañana. Es el tema de nuestro Gambara. You know you make me wanna shake my heels up and down, throw my hands up and down, throw my head back and down. Come on now, don't forget to say you will. Don't forget to say yeah, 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 yeah. Say you will. Say it right now, baby. Say you will. Come on, come on. Zeraitik egin duzu ikerketa bat ermuko euskarari buruz. Zeraitik ikerketa hau? Bueno, nik euskal filologia ikasi dut eta orduan ikusi dut ermuan patrimonio historikoa ez dela landu, ez dela ikertu, eta euskal filologia ikasi ostean, pentsa honetan, ermuko patrimonio historikoa berreskuratzeko, oso bat izango litzatekeela, lehendabizi, ermuko hizkuntza jasotzea, hizkuntzaren bidez, beste zenbait gauza, ez? Hala nola ohiturak edo jaiak edo kantak. Zer daka liburu honek? Euskarari buruzko ikerketa bakarrik,
edo zelan antolatu duzu liburua, gutxi gara bera? Bueno, alde batetik dago atal nolabait esateko teoriko bat, horretan, euskara dituen atalik garrantzitsuenak biltzen dira, hau da euskararen korpusa. Honet direz dignabidea, joskera, aditza eta vokalismoa. Gero guzti hau pixkat praktikan ikusteko, lehen esan dutenez, Ermuko jendeari egindako taskitzina biltzen dira, hau da, Jaitza zelako aziden, edo Gaztainerde, edo Santageda, edo Karnavalak, gero Antzinako lanbidea zelako aziden, edo Ikartza zer ditzen zan, Teiagileak, Armaginak, eta gero beste ataltxo bat dago, Ermuan lehen bertsolari batzuk egoten zian, horrek esan nahi dago, Ermuan euskeraz bizi izan dela beti, eta bertsolarien artean Guillermo Bengoetxea Txindurdi eta Germán Luibiguen etxeina aipatzen ditut. Gero beste ataltxo bat dago, Ermuan libudu bat toko uneban, libudu zar bat, pasadan mendekua, eta Ezekiel Etxeberria abade jaunak idaztako libudua, eta hor biltzen dira bertsuak. Nik uste dut libudu orden berri emotia importantia dela, ala nola, Ermuko patrimonio historikoari laguntza bat emoten dotzagulako. Hortan biltzen dira euskeraz eta bertsotan Ermuko antzinako pasarteak edo diturak, hau da batzuk erlijio ingurukoa dianak eta beste batzuk popularragoa dianak. Azkenean guzti hori ulertzeko liburuen hasiera sarrera bat ipintzen dut, eta sarrera horretan metodologia azaltzen dut zergatik Ermu eta hitza batera aztertu ditzudan, eta gero Ermuko euskararen egoera pixka bat ustez zelakoa den hartzen dut. Zeinen laguntza izan duzu liburua idazteko? Laguntza importantena eta funtsezkoen izan da Ermuko jende nagusien laguntza. Ermuko jende nagusiak datuak emondoztaz, eta jente horren laguntzi esker lana aldan moduan egin izan dut. Gero beste pertsona batzuk egon dira atzian, horien artean jarraipen batzorde bat, egiten ziren ordera pausuak pizkat ikusteko, libura ondo egin zegoen edo txarto, euskaren gainean eztabaidatxo bat sortzeko, eta gero beste jente asko bai egon da, igual aportazio txikizak emon da bena, baina aportazio txiki guzti horiek batzen liburu hau egin dugu. Eta azkenean euskara batzordea lidu laguntzen emon dago eta horri esker lana aurreratzea dugu. Ermu eta eitza elkartu egitzuzu lanian, ez eitzi? Eitza esaten dutenean esaten dut eitza, Saiabente eta Etorreaga. Betidanik eitza eta Saiabente Ermuarekin zer ikusen izan du. Alde batetik eitzan dozen ermitzak, Salvador ermitza eta San Pedro ermitza, Ermuko Elizaren agindupean daudez. Gero hartu emanak eitzako jendia eta askotan Ermuda jo dau. Zali hor da oso gitxitan bakarrik udaletxa joan da administrazioko gauzak eitzera edo soldaduzkaren gauzak eitzera. Gehien bat beti hartu emana eitzakua eta zaintekoa Ermuarekin lotuta egon da. Berezitasun daka Ermuko euskerak, berezitasun bat, zuk ikusi duzun berezitasun bat komenta idazu. Liburuen agertzen dena edo ez den agertzen. Nire ustez importantena da ikaren erabilera. Ermuan pilo bat erabili da, ika, eta askotan horregatik kritikatu izan da, ez? Pentsatu izan delako berzerritzaren hizkuntza zala eta respeto falta zala. Hori da eta beste Euskal Herriko herri askotan baztertu izan da, baina Ermuan gorde egin da nahiko ondo, ez? Eta gaur egun ere gure nagusiek asko erabiltzen dabe. Noiz ez zinean lanakin?
izan zen karreria amaitu eta segidoen hasi nintzen. Azteko, Manu Etxeberriarekin, nire irakaslearekin kontaktuan jarri nintzen pixkat metodologia azaltzeko, gero Euskara Batzordean presentatunean proiektua, eta Euskara Batzordea baiezko eman ondoren, ja buru belarde izartu nintzen lanian, eta oingo urteko San Juanetan edo amaitzu dut. Zenbat horri daka gutxi gora bera liburuak? Gitxo gora bera daka berdunpala hori. Eta saldu egia da kalian? Alde batetik egingo dugu distribuzio bat inguruko liburutegietan eta inguruko ikastetxetan. Berdin mailei eta lagunduaren jendie bai, emon egingo dutzagu. Eta gero, gelditzen diena, zagai jarriko dira ermuko eta inguruko liburuetan. Zenbat ale, eta gelditzuzua? 1000 ale. Egiko jendiari laguntzeko balio dau liburu hau? Behintzat ermuko euskera jakitzeko zelan? Bai, euskartik izan dagoen jentia eta euskaldun berrizak eta erdaldunak, zaitasun handiza dake euskara ikasten da benean, kalera urtetzen dabe eta ermuko euskera edo bertako euskera ez da bezagutzen. Dan honen bidez, material bat eskatzen dut ermuko euskera ezagutzeko, eta lan honetan jarretzen dien pautak edo, euskaltzen dien markatzen dituena da, metodologia aldetik itxo da bera, euskaltik izan emoten da bena, liburuan egongo da. Ikasteko bide berdintzua izango da. Zer izango zen nioke jendeari animatzeko zure liburua begiratzen edo irakurtzen? Nire ustez, lehen esan dutenez, ermuan oso itxi ikartu da patrimonio historikoa. Eta liburu honen bidez, patrimonio historikoari aportazio handia ematen dutzagu. Horretan, ez da bakarrik euskara, ohiturak eta pasarteak eta lanbideak azaltzen dira. Eta, horren bidez, ermuko historia ezagutuko duzue, eta edo aparte, aukera badegabe dakazue, ermuko bertako izkera jator bat ezagutzeko. Eso. Terminamos por hoy nuestra información. Ermua eta eitzako euskara ikerran deskriptibo sakona argitaratzean, Fernando Aranberri Oriozola aspaldianik Deustuko Unibertsitatean hasi eta aurrera daroan premiazko proiektu nagusi eta beharrezko baten barruan kokatuko dute. Severio Araneko euskararen azterketa neolingüistikoa izeneko nire neure doktoreko tesirik arat lariotan, hor, hemengo euskara biziaren ikerketa deskriptibo sakon eta zehatzak egiteri izan ere, oraintxe egin ezik, behin ikutua joanez gero, zer jasorik eduko ez dugu. Doktoreko tesi mailan, dagoeneko, Bizkaian, hainbat lurraldeetako euskara aztertzen gabiltza. Doktore gaiak bitarteko, jadanik 4 tesi definitu ditugularik. Severio Aranekoa nibile, Urduriz Gatikakoa, Iñaki Gaminde, Mundakakoa, Eneko Barrutiak eta Basorikoa Jon Arretxe. Tesi kanpo, beste hainbat herritako euskara aztertzen gabiltza, eta hementxe daukagu Fernando Aranberri Odiozolak aurkeztutako Ermua eta Eitzako euskara ikerlan sakon eta zehatza. Edozein alderretik begiratuta, argi dago euskara biziaren ikerlan deskriptiboen behar izana ezinbestekoa dena. Gaur eguneko euskararen egoera ikusirik, batez ere belaunaldien jarraipen ezak bitarteko. Hizkuntzaren komunikatze bidea, psikofisiologikoa izanik, gure euskal gizarte harremanetan era askotako aldaketa sortu dira historian zehar euskal hizkuntzaren ekonomia, mefonia eta transmisio entzura bitarteko izan ditugurean. Gure herri euskara bizia, jatorrizko sistematik aldatuz edo urrundiz joan da analfabetasunaren bidean, baina hor dago, oraindik bizirik eta beraz. Noiz arte, gure geude esku dago. Gaur egun, 1998 ara, euskara baturantz joan nahi izan da eta horixe litzateke euskararen bizibidea. Baina horretarako, ezin dugu dagoeneko herri euskara
bizia gehiagoko barik baztertu, eta tabula rasa egin bizirik dituen edertasuna jaso eta ere bilbaino. Horixe berori egin izan du Fernando Aranberri Oriozolak ikerlan deskriptibo honetan. Ermua eta Aitzako euskara ahaldenik eta zehatzen jaso eta aztertu, etorkizuneko euskara batuaren oinarri lagun sendo eta argibide izan dadin bere batasuneko bidea ageratzean. Hasiak eginak dirudi, eginak urregorea. Juan Manuel Etxeberria Ayesta. Bueno, eta nire ondoan, Juan San Martín, hortik bezalatzen dugu, Euskal Herri osoan ez du aurkezten handirik behar, eta gare gutxiago ermuan gure herri aldameneko herrian jaio hartulako. Bere lanetan genero asko landu ditu poesia, ipuinak, itxoitunak, eta literarioak besteak beste. Gaiei dagokionez ere, gai askori buruz idatzi du artea, etnografia, historia, musika, eta disiplina askotan autodidakta izan. 1974an, Lauaxeta kazetaritza saria jaso zuen. Eta gaur egun, esan dezakegu, Euskaltzaindiaren lehendakari ordea dugula, eta Erniker Euskoia Kaskuntza eta Arantzai taldeetako partzailea gaita. Hitzak zertaz. Hau, Fernando. Bueno, idazkari orde, edo bezala parkatu, Euskaltzain buru orde izan, nahi, orain momentuan ez da. Beste kargu bat egetik gutxi behar da. Bueno, nik ze ezago dut, pozik etorri naiz, Hondarribian bizi naiz, pandaneko 15 urtean, baina pozik etorri naiz ikusirik, hain zuzen, neu gaztetxotatik kezkatu nintzalako Eibarko euskerako gauzak batzen. Eta hortaz, nik ahal izan dudan ez Fernando bezin teniko, nik ez dut egin, filologia estudio hori, eta hain teniko ez. Baina hango ipuinak batzen, hitzak batzen, lehenengo teknika hitzak, gero txorienak, gero hola jarraitu nudan, perretxikoenak, eta abar, baita landalaena ere, eta engabeko lanak zegoen, bilatzen hartan sekian pertsona bat, eta gero, haren teknika hitza, errekazkoa nola zen, da, txorien kasuan da, landaren kasuan da, baita ere latina, universal ezagutzeko moduan, horako bilketak egituan. Horregaitik, beti kezkatu nahu, ze nik egia esan, euskara maite dut, da, esaten dana, euskara batua ez dut ulertzen edo bestia, euskara batua laster ulertzen dago nor nahi, beretik, bera euskalduna badi bada. Diferentziak ez dira hundiak, ni Euskal Herri guztiak ibile mendizale bezala, eta, bueno, hemen arkiz asko dutzen ditut, mendizaleak izan egin moduan, baina ni asko Euskal Herri guztiak ibili naiz, da nik euskaldunen artean, beti zer ikastea izan du, horren arabera, ibili naiz, toki guztietan, danena ulertu nahirik eta danena zertu nahi dira. Berdin inertzen dut batuan, edo berdin ibartar ermua, alkarren erritik, alkarren urrenak edo urbilenak dira, eta berdin zuenak esango nukenik. Eibartik heldu Ibarrera, edo Eibartik plazentziara, diferentzia handi gara edo euskaran, Eibartik ermura bat. Ermua eta Eibar, hizkuntza kontua da hori ez da, lehenengo aldiz. Aspalditik esaten etorren izena da, nik ikuste dudanez, urbilen ermua hau, eta gero Maiabia. Eibarrek gero berat, badu jokela, Durangaldera baino gehiago, Martina da, harremanegaitik, deutzat eta ez dautzat. Eta holako detailiak ditu, laburtut erabiltzen badugu. Gero, entzungo ez dute iniz, hemen euskara txarra egiten dugula, eta hori togozakoak esaten dute, baina nik esaten dute dena, euskararik ederrena erabiltzen dena. Beste guztia, erabiltzen dena bizia da. Eta bizia ez badu gehizkuntza batek gehizki da egiten. Eta hortik hasi bila gara. Euskararik ederrena erabiltzen dena. Eta Gipuzkoa pasatzen dena da, Bizkaiko aditza, Bizkaiko formak zelan ez dituen urak ulertzen, hori txarra da, beste gabe. Baina nik, segur esaten duzuen, bai ermuan, bai Eibarren, Markinaldian, inguru honetan, inu baino hobeto erabiltzen dela gramatika. Gramatika Bizkai galdekua, Bizkaiera esaten dena. Inu baino hobeto. Da, aberatza dela, dudari gabe. Hori gabe ezin da beste hizkuntza erabili bihar bezala.
Eta indarra izan badu euskerak erabileran horregaitik da. Bere formak sustraituak bizi-bizirik izan ditualako. Eta liburu hori buruz, ze esango dute? Liburu hori dut, nik egia esan, emozionatu egin duen, ondala asko etorri zenean etxera, izan nahiko lukia hemen egotia, nik ibarren alako lanak egin ditu alako, antzerakuak, baina egia esan nik ikusi dudanez, Fernando, txalogarria da egin daren lana. Zeripikotuan berak, filologian aldetik egin du, esplikatzen duen bezala, bai analiziz bat, hitzetatik hasi, eta gramatika aditzak zelan erabilia dira, definabiliak nola behar duten, joskera, gramatikaren estruktura edo egitura guztia analizatzen du. Berak batu ditu alta, baina politenetako ala gero gainera, horrez gainera gero muestra bezala, hemen bizirik jasoi dituan gauzak jasotzea. Zen, bai, asko ez dute garbi puntu bat. Gramatika ikastia, eta hiztegia ikastia, hitzak ikastia, berbak ikastia, da gramatika ikastia nornek egin duke, eginek. Hori, Aita Zabala jesuitak bertso lanak hainbeste egin dituanak esate moduan, hori estrangero batek ikasten ditu horrek mekanismo badagolako eta mekanismoan arabera belaxe konprenditzen dute. Baina erabiltzea bezala. Erabiltze horretan balioa dago herriak bere esaldiak, bere ateraldiak nolan egiten dituak. Eta hori da gauzari politenetako da, ez tala bakarrik, hizkuntza bat, berbeta bat edo idioma bat, ez da bakarrik gramatika eta hiztegia. Zerbait gehiago da. Eta zerbait gehiago hori dago esaldietan, modismoetan, errefrauetan, hor azpitik filosofia bat egoten dalako, inguru bateko jentearen pentsamentuarena. Eta horiek, gurasoegan egartzen dira eta horrek ez dira belaxe asmatzen, eta gero, kapazia dira asmatzekoa. Eruputxo bajarriko nuke esatu baterakoa, hau lana ikusi noen efetan, Napoli baduzu. Danok esantzen dugu, hainbeste urtean Euskal Herriko plazetan kantetan ibilidan ez dok amairu. Ez dok amairu, ermuko gertakizun batetik atarata dago, izen hori. Da hori da, urrinago joan da, ze guk, naiz da dure serian esan nahi dut Europako mendebaldian gare, da gu ez gara, zerak arantzadi, desfor arantzadi izatezan orduan, ez gara gorputz arraro bat Europan. Europarra gara. Europarra gara, Europa oso plurala da, etnologia aldetik, berdin hizkuntza aldetik, eta guk, euskaran egon arren, guk Europako kultura dugu gure barruan. Asko guzti baino gehiago. Eta hor dago ejemplua ermuko gertakizun horretan. Latinez erabiltzen zan ohitura bat, pertsona baten argitasunaren reazioak ikusteko erabiltzen zana, gero iparraldian, Europako iparraldian asko erabili dena beste hizkuntza batzuetan, hemen ermuan aurkitu zuen askoek. Hori, Cancionero Baskon, Cancionero Popular del País Baskon liburuan handator, da hau da. Esatu beharako, gazte bati, ikusteko reazioak asmatu indiardu bate buruarekin erantzuna ematia. Ezan, amairu galdera, amairu itauni galdera emotia. Hainbeste, amairu erantzun emotia. Eta, Martiniko zan, ermuan, esaten zana, hau, bit, eta iristen dania, amabi, erantzun emotia da, amabi apostoluak. Amabi zer da, amabi apostoluak. Amairu eta, ez dut amairu. Hori da, hor esaldiak oso polita da jarrita liburuan, eta esaldi horrek esan nahi du, superstizioak ez du sinisten. Ez du superstizioak onartzen. Amairu garrana ez dut onartzen. Superstizioak ez dut amairu. Erantzuten da hor mozten du. Eta hori ez da bat batekua. Hor, azken baten, badago, hori amairu itanok eta amairu erantzunok
erabiltzeko modua, Europan erabili bada, diferentiak izan dira erantzunak, baina hemengoa izan zuen dugu, ze izan da. Haren mutilaren bizkortasuna bakoitzean erantzun ziurra zehatza emoten. Hori da lesio bat oso interesantia. Zoritxarrez, guk ez du izan euskarazko eskolarik oinazten dira. Eta horrek eskoletan erakusteko gauzak dira. Ze, pentasunak, sarri esaten digutena, gure mundu itxian gaude, beti euskararekin, da gainerako mundua zabalagoa da, eta ez. Unibertsoa plurala da, eta geure gandik azten da unibertsoa. Bakoitzaren gandik. Eta herri bakoitzaren gandik. Eta ez pentsan, ez arela unibertsalak euskaraz egitea beti. Nik izan duten aldrez. Unibertsala bestela, latina hileben eman digoitze kontuak. 16. mendera arte ikasketak guztiak duen jo, 17. latina behar zen, eta latina zeintzue. Harek nazioak nahi izan dutena hizkuntza bat indartu eta beste guztiak desegin. Eta horren ala errua. Eta nik uste unibertsaltasuna danon gandagola. Danon gandagola kulturala zer egon. Beste idatzi bat esango dut, aspaldi idatzi nuanak, konturatu nintzalako, esate baterako, lehen, 18. mendera arte, eta Juan mendera arte ere, moda handia egon zen, alegiak. Alegiak dira, olako moraleja bat, ipuinaren ondorian ematen duena, kontzepu bezala moraleja bat. Animalien berbekin egiten da. Eta animaliak, danut, pitxurazko, zutuko zendu, hori, otzua eta aseria edo zera eta alkarri, bakoitzak bere fakultatien gora bera, agertzen dituan agauza. Eta moraleja horietan, ematen da beti kontzeju bat. Kontzeju hori eskolatik kendu egin da, pena, guk umetan ikasten duzen, baina pena da ze hor moraleja horiek oso konzepto moral interesantiak dira gizartiarentzat, baina hor gelditu dira literaturarako bakarrik. Politena da, Europan horre zabaldu zituena griego bat izan zen, Esopo. Amengoak irakurtzen, ni irakursari ere ingueratik. Ez du beste egin irakurri angua eta hemengoa harrapatu duten guztia. Baina konturatu nintzen, Esopon ez zeuden alegia asko zegoela euskaran. Baina ez Esopon, gero 18. mendean, La Fontaine, Samaniego, eta ideak etoidan agertzen ez dirana. Orduan nundi datoz horrek. Besterik, liburu baten, ipuien liburu baten izaurri bat ingarri zen eman behin, Hilena Azpeitiarena, Hilena Azpeiti esan zen emakume bat maistra, euskara lan asko egin ebana, eta aurrentzako oso ipuin politak idatzen zituena, eta maistra bezala. Garraudean. Nik zarra ezagutu nuan, izaurria eskatu zidan, orduan, han zeuden izatik da, izaurria esaten nuan. Guk, nundik hartu ditugu, ipuin horiek, Esopon da beste Europako idazlietan ez da dena. Bilatu behar badugu, iturria, alutza joan beharko gineke, behar bada, 7. mende hartan, hinduen artean agertzen dira biliburu, Pantxatandra eta Isopaneza. Horietara jo beharko dugu, sustraia bilatzeko, baina ez dira berdinak. Naiz da idea batzuk berdin txamarrak izan edo iturrian izan, idatzita daukagun datu izarrenak, algoa dira. Hinduen gando iturria izan arren, guk gure erara, gure modura eratu ditugu. Eta gainera ontsi liburua atera berri da, Juan Antonio Mogelena, Juan Antonio Mogele publikatu gabe gelditu diranak. Ze zoritxarrez gure artean gertatu da pertsona bat, 1804an hiltzena, eta ontsi publikatu dira bere ipuiak. Inoiz publikatu gabea. Bera hilda gero, bere libururik ederrena ere, Bizkaiera ederrian idatzi da, Markinako euskeran, bera jaio zan Ibarren, baina aita Markinako eban, zera, medikua, Ibarren mediko gozara, eta Ibarren jaio zen, baina gero apesein da Markina medize. Orda Markinako euskara, Peru abarka, utzi eban, 18. mendean amaieran, idatzita, publikatu gabe. Ixe egun urte dozan publikatu gabe liburu hori, eta azkenean publikatu zen, 1881an publikatu zen.
Hori izan da, gure, behar bada, gure herriko pekatua, gutxiegi begiratu dugula, ez dugula bezan konsientziari gure herriarengan edo gure kulturarengan da hizkuntzarengan. Nik uste ordua dela hartzeko, eta guriari begiratu diazu, bestiak ukatu gabe. Gainera, guk urte askoan entzun dugu Amnesty Cristiano, edo zein tokitan. Nik ikasitan ekatzen badugu izan, egun nu, soldo izan ez zuen, nolakorik esaterik, baina soldo izan ez duaria, esaten eman, no he aprendido el arameo, no sé el arameo. Ditu ziren arretuta. Eta, ez que, Cristiano bere nabakarrik, kruzatetan erabilitako arabilen da judiduen kontra, gero guri aplikatzen. Cristiano izatea zen, gazteleraz egitea bakarrik. Eta hori ez da horrela. Eta hori izan da, zoritxarra gure herriak alde horretik izan da bena. Dano gara kristomundukuak, eta hor ez dago ukatzerik, bezala zein da, ze hartu behar dugu. Baina gauza badago gardi, garai horretan, kalte egite bat euskara. Hori maixu egandik azita, horako mentzajia zekuen goitik eta. Aspaldiko urtetan, Carlos Hirugarrena izan zen, dekretu Simone Mana, eskola guztietan ertera, da besterik ez. El castellano, común da lengua. Eta orduan, gertatzen zen, bertakua, gurasuak, zelan moten kontzepua, estudiatzeko euskara kalte egiten du. Gurasuak, intenzio hori honenakin, euskara baztertzen egon dira. Baina gaur, alderantzez da, ikusten da, bi hizkuntza ikasten dituanak uretatik, hirugarrena eta laugarrena erreza ikasten dituanak. Hori da, Europa herrialdeko jentiak eta ifarraldeko jentiak aspalditik egin dabe, eraman dabe bidia. Zu edozin nazinetara baten bazara, notatzekoa da, edozin personak baditu hiru lau hizkuntza normal erabiltzen. Nik gero nik esperientzia gatortan gauza bat egin. Nire semiak gumulumetatik bilingüe izan dira. Lehenengo euskara, gero erdera, baina biak erabili dituzte. Gaur biak lau hizkuntza erabili dituzte normal. Da estudiatzeko eta laguntasun hona da berentzat, hemen ez dara liburuak inglesez erosteko edo frantzesez, eta ikusten da estudiatzeko interesantia dela. Beraz, guri hainbeste denporan, gezurretan edo ebili dianak intentzioarekin, da baina hizkuntza bat ditzeak inok ez du ezer irabazten. Aberaztasun gana bere barruan. Eta bere barruan da aberaztasun behin esan dudan errazoiak dira. Gu bat literatura. Eta ez da bakarrik literaturan pobre hau dara aberatzu da. Herri baten sentipenak nolan azaldu dituen hizkuntzan bidez hor dare presente. Eta hori da danok konduan izan behar duguna. Ez dira gramatika eta hitzak bakarrik. Gero, badarela, joskenak eta esaldiak. Gu bersolaria bat ditugu zeo segaiti da. Beste herriak ez dutena. Eta beste detaile asko ezagun ditugu, ditugula, aberatzasun ikaragarria ematen dugutena, esaldiak. Esaldiak oso aspaldikoak, sarri, baina herri sortu da, herriko jentia bonartuak. Eta hor dago gure psikologia, gure pentsamentua, gure izakeraren, esan nuke parte bat, anima bezala da, eta hori gordegiak da. Horregaitik nik zakit ikusten du, oso txalegarria da, Fernando Alamberrik egin du alana, batetik azterketa egin dabelako honek laguntzen dau. Batetik, ergutar hori, inguruko hori, bertako berbeta gramatikan konprenditzea, gramatika aldetik ezagutzea, eta bertakoak ez dian kanpoko ere ikusteko gramatika aldeko aberaztasuna. Baina gero, bestalde, batzen dituan, berak manetofonuz jaso dituan gauzetan, batzen dituan gauzetan, ikusten da baita be pertsonak nolan, ze errestasunen eta zen modutan hitz egiten dabe. Hori aberazgarria da herri batetan, hori interesantea da. Hor dago, gure, esan duke, filosofia kolektiba dago zerbait, guk izan dugu dago, geure pentsatzeko era moduak da, hizkuntzak laguntzen duzku pentsatzera. Besterik hori esatera, ez dakit, liburua ezin hobia edukitu zaiz, eta hau da lan bat,
da ikusten dut momentu honetan baita ere, beharrezko ikusten dudala, ze nik galan egin dut lana, beti pentsaturik, esaten dianean beti, niri, bueno, pinezte etiketak mila, esan dut, beti izatezen da, nugu eta bateketazen dute, karreta ekubea gara, ez da ginduko partidokua zehose izateko, nik ez dut izan, mungorik. Baina bai beti garbi, denporaletan, euskara gaiti lana egiten, beti izaten nire bandera, eta nire agerria, hizkuntza da, lehenengo, hizkuntza. Gainerakoan, berdin zait, eskerra eskumia, hori mundua zer datorren moda munduan pasatuko gara gure gainetik, baina hizkuntza gu bakarrik salbatuko dugu. Eta hori hizkuntza salbatzeko bestiak ere ez dira despreziatu dira. Ez da ikasi ezina, baina euskaldunok, euskaraz euskaldun hori erabili beharrezkoa, derrigorrezkoa dugu, eta hori izan da filosofia bat interesantzia. Horregaitik, euskara batua ondo dago, baina hizkuntza bizirik dagon, hau da, berbeta euskara bizirik dagon herrietan, interesantzia da bertakua ikastea. Bertakua ikasi eta horrek laguntzen dau besti errez ikastea. Eta hori nik esperientzia da, nik bizkaieraz berdin idazten dut, gipuzkoeraz, pero batuan. Eta, bueno, lapurdi eraz behar, frantzuzkaldun egiten dut, alegintzen nahi, baina ez baino ondo menderatzen. Baina, alkarregatik hurbil, ez dut problemari ulertzeko, eta hori da, iriki behar gara, eta bature iristeko ona da batua, baina batua ez da ezer izango, ez badugu herrietan berez dagoen balioie, esaldiak, modismoak, errefrauak, horre dano, batzen ez baditugu, eta hortik emonia dugu. Zezalta da hori batuan egiten du, bai, gehienetan. Gaur egun, batuan idazten da. Baina nire batua, ezerroa dauka aberatzik da, nik Ibarren Unibertsitatik ikasi dutena. Hor dago nire esateko modua, gauzak esaltzeko moduak, eta dudari gabe gaur batuan egiten dute asko baino hobeto batez ere joskera. Joskera, bai ermuan, bai Ibarren da inguru horietan, joskera erabiltzen dugu hitzetan, oso zoragarri. Hori da guk batuari monietzen da. Horrek eta gure esaldi modismo dira batuan bidez emamia ditugunak. Baina ez desprezio noberana. Eta noberana egin. Ni, bandareko amaztuzia, ondarribia gutzibanez ere, etxian egiten duan euskara, ibartarra da. Eta, bueno, mutilak aldua egiten dute, bertakuekin, baina, danipe bai, bertakuekin, baina, dan egainez, noberana gorde egin behar da, eta nik uste hori dara, dagoen duki egituzunik haundina. Eta hori, zorionez gainera, bakegitez egiten duela dala. Hor ez da gerrarik egin behar. Hor ez da tirori gota behar. Eta herrika salbatzeko biderik onena hori da. Euskara baite ez duana ere, edo ez dakian ari ere lagundu, eta bordenatia buruk izatu modu honian eta ekarri. Baina ez etzaiki sortu. Besti errespetatu eta errespetarazi norberarena besti eri ere. Eta hori da bidea, eta nik uste herri guztietan alako lanak egin biharrezkoa ditugula, eta hau, hemen ez dago armi hartu biharrik. Armarik edarrenak gure herriak daukana da hizkuntza. Eta hizkuntza da, dituan balioa behintzat, aprobetxatu behar dituguna, gure onerako eta munduaren onerako. Horregaitik, nik ministru txarrorik eskatzen, baina eskatuko nuke Fernandorentzat, egin duan lana, ikaragarriz ona, gainera, berandan iguak ikusirik, usteko jarraitzeko bidea izango da bela, eta esperantza dauka, espero ditugula gauza gehiago. Eta, ermutarrok, ez laga zuena, eutzi zuen ari. Eskerrik. Ermutarra izatez, zerbait ez da zertxo beripikatzen dago, baina jente asko nola zaudeten honen zetorri eta hemendik banatuko ditu. Zibudua garantzako da, zorun ba...
Bizirik, ara? Bizirik? Tia. Ez, gaur